Osagarriak. Inzentiboak dira, azken finean. Nekienik unibertsitatean ere horrelako hori bat zegoenik. Bai, eta produktibitateari lotzen zaio. Eta oso importantea da, ze lortzen da, indikatzaile batzu lortzen dituzun. Adibidez? Ekoizpen zientifikoa. Zenbat artikulu lortu dituzun goi mailako nazioarteko aldizkarietan. Zenbat ikerketa proiektu egin dituzun. Zure ikasleek egiten duten inkesta zure dozentzia ebaluatzeko. Maitzak lortzen dituen irakasleak soldata hobeago bat dauka ere. Esan duzu, Iñakok, Juan Ignacio Pérez Iglesias jaunak, finantzia bidea lortu zuela delako osagarri hauentzat. Finantzia bidea entzuten dugunean, pentsatzen dugu, Euskal Herriko Unibertsitate Publikoak urtero jasotzen dituen 200 milioi euroiek, zuzenean Jaurlaritzatik datozela, ez beste inondik. Ez danak ez. Badaude bestelako esponsorrak, baita ere. Esponsorrak ez, baina... Esponsor, oso hitz polita da. Bai, baina ez dira esponsorrak. Ez, aurrekontu importantea da. Oso importantea, kontuan hartu hemen 7.000 pertsona daudela lanean, eta 50.000 ikasle. Hemen gauden honetan, Leioan bakarrik 16.000 pertsona biltzen dira egunero. Mungia baino handiagoa, apurbet handiagoa. Bertakoa da, bera? Hau herria handi bat da, komian artean, ez? Tarduan galdera, nondik dator dirua? Neurri handi baten Eusko Jaurlaritzak ematen digu, baina guk ere finanziazioa lortzen dugu tasetatik, hau da, ikasleek tasa ordaintzen dute, eta horrek ekartzen du bere diru sarrera bat, eta gero oso importantea dana, eta da guk ikerketa proiektuekin lortzen duguna. Guk bagoaz finanziazioa lortzen Madrilera, bagoaz finanziazioa lortzen Europara, inguruko enpresekin, inguruko instituzioekin ere lanean ari gara, eta hor, gure finanziazioa ere oso importantea da. Ikerketan sinisten dugu, eta ikerketa da funtsezko aktibitate bat edozein unibertsitatetan. Badaukagu irudi bat, ez da, oiek oso ondo bizi dira unibertsitatean. Oporretan dauz, hemen lan asko egiten da, eta erantzunkizunez erantzuten dugu orokorrean. Nire sensazioa da, gu edabidetan agertzen garela asko eta eragin positiboa duten berriak agertzen dira, baina gizarteak irakurtzen du bakarrik berri txar bat dagoenean. Eta hori da sensazio bat, gero badago beste sensazioa. Funtzionarioen klase privilegiatu baten modura, edo, ez, agera... Bai, baina hemen gauzak aldatu dira asko. Hemen funtzionario privilegiatua ez badozu lanik egiten ez daukazu etorkizunik. Hemen zure material dozente euki behar dozu. Ekoizpen zientifiko esanguratsoa, oposizio bat gainditu behar dozu. Egin behar dozu doktorego tesia. Eta hori dana neurtzen da nazioarteko parametroekin. Jendeak ez daki hori, baina hemen badau inor gizartean ebaluatua izaten dana, hori gehu gara. Ebaluatzaileak zarete, ebaluatuak. Ebaluatzaileak eta ebaluatuak gara.